Dagoeneko Athletic zalez betetzen ari dira Sevillako kaleak. Duela hilabete erabaki zen finala nortzuek jokatuko zuten, alegia Athleticek eta Mallorcak. Baina zalek noiz erabaki zuten Sevillara etortzea? Bai, bueno, egia esan da, erabaki zuten nire gurasoak, nire aita, oso Athletic zalea delako. Eta ba, erabaki zuen duela ba, bi hilabete, hartu zuen hemen apartamentu bat, ba, pizka bat pentsatuz, ba, finala izango balitz den bezala, osea, larun batean, ez? Ba, egongo zirela ba, apartamentuak oso garesti. Bo, benetan guk ez genukagun plana zen eta gure Aitor Amonak esan ziguten etortzeko eta bueno, plana inbitatu egin digute. Ba, erabaki genuen zailkatu zenean, egon ginen txoko mungian txokoan ikusten partidua, eta hori esan genuen, ia tortzen baginen. Ba, ia aprobetsatzen Alabak ez ukatela ikastola, ba, egin duken duen apurtxu bat torri lehela, eta ez, arra ebarik. Hau da, nire hirugarren aldian atorrela eta beti sarrera ebarik. Tokatu zitzaidan sarrera, eta orduan ba, denon artean antulatu ginen hori oporrak ona hori prestatzea. Gehu egon gara darbagu bi azte, bueno, igande honetan egiten dugu bi azte, oporretan goaz, autokarabanaren bitartez, eta bueno, gauza zen oporrak egitea eta amaiera ona egiteko ba, Athleticen finalera etortea eta Athleticen animatzera etortea, ezta? Hori da ideia.